Udaletxeko plazan gaude orain, gaur egun handia da hemen Iruñan, San Fermin eguna baita. Udaletxeko plazara etorri gara zeren gaur, erraldoiak eta buruhandiak aterako dira San Fermin santuarekin. Gero beraiekin egongo gea, eta pixkat korrika egingo dugu, bai. Bueno, ikusiko dugu gero zer gertatzen den hemen Iruñan erraldoi eta buruhandi hauekin. Gu egunero ateratzen gara gigantekin, baina egun importanteagoetako zazpian da, egia esan. Zazpien guetako bakarrik prozesioan parte hartzea, segitzen parte hartzea, prozesioan dauden musikak, La Pamplonesa, hor rito batzuk, txikitatik bizitu ditugunak, hori ulertu behar dara bai. Nola funtzionatzen du? Esplikatu pixkat ikuslentzulei nola funtzionatzen dute erraldoiak eta buruhandiak, Iruñako erraldoi eta buruhandiak. Erraldoi bate barrutik badauke struktura bat, eta struktura horrek baditu 3 puntu hartzeko. Bi sorbaletan eta bestea buruan. Eta hori hartzen dugu, bi eskuekin, gerria sartuz eta ukondoak sartuz, eta horrekin ematen dugu bizitza giganteari. Beldurra pasa dezu, ala ez? Ez. Buruhandien aurrian korri indezu? Bai, asko bai. Eta beldurra edo gustatzen zaizu? Beldurra eta gustatu, nahaztuta. Hau da egun berezia, hemen disfrutatzeko eguna da. Nola pasa dezu gaur eguna, zein dezu? Oso ongi ikusten profesioa, hermandak, eta eta giganteak eta familiarekin oso ondo pasatzen ari gara. Arraspoieta da, ez? Nola erraldoiak jaten diren aitzinetik eta gibeletik ibiltzea arraspoieta da. Oñatiarrak da, urtero etortzen zeate San Ferminetara, ala ez? Ez, lehenengo aldia da. Nere anai hemen bizi da eta, bueno. Eta gustora, ez? Oso. Hemen txegeatuko gea, freskagarri baten bila, jungo gea, primeran pasa dugu gaur hemen erraldoi eta buruhandiekin. Gero arte!